Bueno, Kike Monarriz, egunon. Egunon. Gaurkoan Durangoko azokan, areto nagusian, zure liburu berria aurkeztu duzu, ezta? Euskararen bidegurutzetik. Konta iguzu pixka bat, irakurlek zer aurkitu ezaketen hor barruan? Irakurlek aurkituko dutena da, batez ere bizi dugun momentuaren deskribapen bat eta zergatik den nire ustez oso garrantzitsua eta zergatik gauden bidegurutze batian, ez? Hori da, funtsean aurkituko dutena. Eta hor esplikatzen du, azten ez pixat, euskerak munduan dagoen edo okupatzen duen lekutik, jarraitzen dut pixat esplikatzen zergatik gauden bidegurutze batian, gure hizkuntza komunitatearen eraldaketaren berri ematen dut, humorezko tarte bat ere, gorde dut pixat gure deskribapen esango nuke humoretsua egiteko, eta gero baita ere jorratzen dut nolako euskara egiten dugun, gaur egun nire uste zergatik ez genuken ja euskalki kontzeptua erabili behar eta gehiago erabili beharko genuken tokiko hizkeren kontzeptua. Eta hori bai, saiatu naiz liburu mamitsua idazten, baina baita ere irakurgarria, argia edo zeinek ulertzeko modukoa. Aurkezpenan egoteko aukera izan dugu, eta bertan liburuarekin erabateko erlazioa duen ariketa bat aurkeztu duzu euskarak ze toki duen munduan, ezta? Pixka bat kontatu, ikuselentzat nola jendea oraindik ere harritzen denez, ariketa hori ikustean? Bai, oraindik ere jendeari galdetzen diozunean, 0-tik 10erako eskala batean munduko 7.000 hizkuntzak hiztun kopuruaren arabera kokatuko bagenitu, 0-tik 10era euskara zenbakitan jarriko zenuke? Pentsatu. Eta jendeari esaten diozunean, ze jende gehienak erantzuten du, 2, 3, 4, esaten diozunean, ez euskara dago 9tik gora, jendeak gelditzen da harrituta. Nola liteke hori? Hori da esplikatzen duguna beste, eta esplikatzen dugu horrek gure lekua munduan berkokatzeko pistak ematen dizkigula, baina baita ere erantzukizun eta ardura erantzi polit bat ere ematen digula, ez? Esan behar dugulako, euskararena dela munduko hizkuntza gutxituen artean, nola baiteko, esango nuke berreskuratzen prozesu arrakastatsua dugun hizkuntza gutxietako bat garela, ez? Eta hori ere azpimarratzen dut, eta gero bidegurutzearen ideia esango nuke batez ere dela. Edo urrengo 15-20 urtetan, gaur egun, ila ezagutzaren universalizaziora iristen ari den belaunaldi gazte horrek edo ematen ditu erabileraren aldeko urra sendoak eta orduan jarriko gara normalizazio bidean, edo hori gertatzen ez balin bada hemendik 15-20 urtetara, urrengo belaunaldiak ikusiko du bere guraso guztiek badakitela euskeraz, baina ez dutela erabiltzen. Dagoen galdetuko dute, eta hau zertarako da. Eta hori da gaelikoaren bidea, beraz. Aukera handiak ditugu aurrera egiteko, baina atzera egiteko arriskuak ere hor daude. Aipatu zu azken hamarkadetan bai eskoletan, ikastoletan, literaturan, musikagintzan, instituzioetan nola segulako gorakada izan duen euskarak zorionez, eta orain hobetzeko badagoela margena, baina margena bereziki kalean dagoela, ezta? Bai, nik uste ezagutzaren hobekuntzan, Euskal Herriko zenbait lekutan oraindik ere gaina margena barmena dago, baina elkarte autonomoan eta Nafarroko iparraldean batez ere, ezagutzan zer egina balin badago ere, 25 urtetik bera, hortik aurrera euskaltegiak eta lan desiente daukate oraindik, baina hortik bera, hor izango dugun hobekuntza batez ere etorriko da hezkuntzatik kanpo. Hezkuntzan zer hobetu asko dago, baina edo hezkuntzan egiten den lanari eremu ez formalean ematen zaio sekulako babesa eta indarra, eta gero hezkuntzan egiten den lanari jarraipena ematen diogu lan munduan, edo alperrik ari gara, nola esateko. Bi foko horietan indarra biderkatzen balin bada, orduan hezkuntzan egiten den lan horren hobekuntzak ere, terreno erdia irabazita edukiko du. Eta amaitzeko Kike, euskararen bueltan zabiltza urte osoan lanean, zer sentitzen du Kikek Durangoko azokara urtez urte etorri, eta oraindik ere milaka eta milaka pertsona euskaraz kontsumitzen duela ikustean? Bai, eta nik uste dut, gure gabezia guztiekin eta handiak dira, gure ezin guztiekin eta handiak dira, hemen ikusten dugula ere, gure hizkuntza komunitateak daukan sormenerako indarra, eta uste dut hori oso azpimarratzekoa dela, nik uste dut momentu honetan euskeraz esate baterako musika gehiago ikoizten dela, Europako zenbait estatu hizkuntzetan baino. Hori da, gure hizkuntza komunitateak eta euskaldunok daukagun barne indar horrengatik batez ere. Eta iruditzen zait, indar hori hemen islatzen dela.
lortzen balin badugu indar hori zabaltzea, egonkortzea, eta lehen esan bezala, ezagutzara iritsi den, baina oraindik erabilerara iritsi ez den jende multzo handi hori aktibatzea, etorkizuna irabazten hasiko gara. Oso ondo, Kike, eskerrik asko eta zorionak egindako lanagatik. Eskerrik asko zuei.